Ziurgabetasunaren aurrean ekimena erabili dut, eta ekimena osotasunean. Bi kontingentzia plan jarri ditugu abian, errefuxiatuak hartatzeko eta laguntzeko. Bestetik, une oro harremanetan egon gara gehien eragindako sektoreekin, lehen sektorea, garraioa, industria, gizarte enpresak edo kooperatibak, klasterrekin edo elkarrizketa sozialerako mailarekin bilera bereziak izan ditugu. Hainbat ekimen aurkeztu ditugu presidenteen konferentzian, baita Estatuan eta Europan kontuan hartzeko zenbait neurri ere. Gogoan hartu dira horietako batzuk. Ekimena etengabea izan da. Familiei eta enpresei zuzendutako efizientzia energetikoko programak indartu ditugu, likidezia lerro berriak onartu ditugu, foru aldundiekin adostu dugu inbertsio plan estrategiko bat, neurri ekonomiko eta sozial osagarri berriak aztertzen jarraitzen dugu. Ziurgabetasuna izan arren eta ekimenari esker konfiantza dugu.